Grabatzen ari garen unean gaueko 10:00 bat pasaden honetan, Almeriak eta Realak eSports Ligako 13. Jardunaldian jokatu dute norgehiagokaren analisia egingo dugu. Realak 1-3 irabazi dio Almeriari Power Horse Stadiumen eta horren ondorioz Txapeldunen Ligan lortutako bolada onari jarraipena eman diote txuri-urdinek. Mikel Oyarzabalek aurreratu du talde txuri-urdina, 72. minutuan, Sergio Arribasek egin du Almeriaren lehena eta bakarra 76. Gero, luzapenean Carlos Fernándezek penalti sartu du gola eta luzapenean ere Martin Zubimendik azken gola egin du. Realak irudi ona eman du, baina behar bada zerbait txispa falta izan zaio. Txispa falta izan zaio nabarmen gaurkoan talde txuri-urdinari. Imanolek logikoki aldaketa batzuk egin ditu. Esate baterako Martin Zubimendi izan da zelai erdian aurrekoan Benficaren aurka hasieratik jokatu zuen bakarra. Gogoratuko dugu batetik Igor Zubeldiak 5. txartel horia ikusi zuela Bartzelonaren aurka eta Brais Mendezek ere. Horren ondorioz gaurkoan ez dute Almerian jokatzerik izan. Eta beste alde batetik Arsen Zakarian eta Beñat Turrientes sartu ditu. Eta gero atzealdean Aritz Elustondo erdiko atzelari moduan sartu du. Amari Traorek ez zuen jokatu Benficaren aurka. Aritzek jokatu zuen eskuinegaletik, gaurkoan ordea Amari Traore itzuli da eskuinegal horretara, eta Aritz Elustondok atzealdearen erdialdean jokatu du. Benetan, aipagarria, oso aipagarria gaurkoan Realeko atzealdeak egin duen norgehiagoka. Benetan oso ausart ikusi ditugu, erabakiortasun handiarekin, eta hori izan da gakoetako bat, Robin Lenormanek egin duen norgehiagoka ikusgarria izan da, ikeragarria, nola hartzen zituen baloiak azpitik, nola errematatzen zuen buruz goitik, ikeragarria izan da. Gero Amari Traoreren inguruan zer esan, Almeriako jokalari baten aurka borroka bat zeukanean, Amari Traore izaten zen beti aurreratzen lehena, eta benetan baloia oso ongi eraman du, eta Realak egal horretatik arrisku handia sortu duela esan daiteke. Kontua kontu, lehenengo zatian gauza bat oso garbi gelditu da, eta da Reala Almeria baino hobea zela, ez? Gaizka Garitanoren taldea oso une kritikoan dago, une honetan 3 puntu besterik ez dituzte ligan 13 jardunaldi jokatu eta gero, eta benetan hori oso une kritikoan egotea da. Eta zerbait demostratu dute, baina erasoan batetikan gutxi, hau da Realak proposatzen zuen, eta atzealdean egia da sendotasun pixka bat nabaritzen zitzaiela, ez? Nabaritzen zitzaiela, batez ere Txumik eta Edgarrek oso garbi zeukaten zeintzen euren rola, hau da atzetikan ahalik eta gutxien irtetea eta ahalik eta baloi zuzenenak bilatzea, batez ere Ramazani eta Enbarbaren, edo baita ere batzuetan Arribasen abiadura bilatzeko. Baina lehenengo zatian Realak hori oso ongi ekidin du, egindako presioarekin, eta horrez gain kontutan hartuta ere jokoaren ekimena txuri-urdinena izan dela, eta txuri-urdinen jokoaren ekimen horretan ezin dugu aipatu gabe utzi Ander Barrenetxea. Beste behin ere, azen norgehiagoka jokatu duen Donostiarrak. Zen olako kontrolak egin dituen baloiak goitikan zetozenean. Nola izkin egin dien Almeriako jokalariei. Ikeragarria izan da. Behar bada arriskuko jokaldirikan ez du sortu Donostiarrak, baina egin duen norgehiagoka eta daraman bolada ikeragarria da. Selekziora Luis de la Fuentek honetxengatik, ez zuen deituko, Barrenetxea honetxengatik, baina benetan sekulako maila ematen ari da, eta oraindik ere asko dauka emateko Ander Barrenetxeak. Eta beste alde batetik, behar bada gaur laudorio guztiak emango ez dituena, Umar Sadik izan da, baina egin duen saiakera benetan aipagarria izan da. Lehenengo zatian, Sadikek bi alde dauzka, ez? Alde batetik esan behar dena da, Umar Sadik jarrera oso ona izan dela gaurkoan, batez ere aspaldiko partez hasieratik jokatu zuen, eta Imanoli esan nahi izan dio, ni hemen neok, alaxe esan nahi izan dio, Umar Sadikek,
Eta hori oso garrantzitsua da Realarentzat, Sadik, Carlos Fernández eta aurrelari hauek jada puntua hartzen hasi eta hasieratik jokatzeko maila horretan egotea, ez? Askotan Realari denboraldi honetan zehar norgehiagoka erosoak egokitu zaizkio edo behintzat lehenengo zatian jada nahiko erabakiak utzi dituena, bai Oiartzabal, Barrenetxea eta Take Kuboren aurrealde horrekin. Baina gaurkoan Sadikek eman duen aurrera pausua oso aipagarria izan da. Zutoinera bidali du baloi bat, gutxigatikan ez dena sartu, gero horrez gain ikusi dugu ez, lasterkaldi batzuk egiten, oraindik ere behar da ikusten da erritmoa falta zaiola, baina oso bide honetik handoa Umar Sadik, eta iruditzen zait gol bat sartzen duenean hau koete bat bezala gora joango dela. Mikel Oiartzabale gaurkoan egalean jokatu du, gaurkoan ez du bederatzi faltsu moduan jokatu, lehenengo zatian, bigarren zatian aldatu egin du gero Imanolek, baina bigarren zati horretako hasiera bai bederatzi faltsu moduan jokatu duela Umar Sadik, kendu duelako, esan ez dut oso ongi ulertu Umar Sadiken aldaketa, Imanolen aldetik, baina ongi funtzionatu dio hori otarrari. Eta hor bai, Mikel Oiartzabalen inguruan gaur egaletikan jokatu du, eta egaletikan oraindik ere geratzen zaio pixka bat ez, Barrenetxea ezin duzu kendu ezkerraldetik, hortikan hanka aldatuta benetan sekulako erakustaldia ematen baitu eta ausartuko naiz esatera gainera une honetan ligan maila handienetakoa duen jokalaria dela, egal horretan. Baina hor Mikelek bai jokoa ongi sortu du, baloiak ere lapurtu ditu gainera, baina oraindik ere falta zaio ez kubok edo daukan bizitasun hori, noski. Mikel Oiartzabalek ez dauka kubok daukan abiadura, eta behar bada izkin egiteko almen hori ez. Baina kontu beste behin ere kapitainaren oso norgehiagoka zuhurra, batez ere, eta horrekin geratu beharra gaude. Eta aipatu beharreko beste jokalaria Beñat Turrientes. Beñat Turrientesek gaurkoan ere aspaldiko partez hasieratik jokatu du. Egia esan oso sentsazio onak utzi ditu eta denboraldian zehar ere jokatzen ari denetan benetan nik uste Imanol pozik dagoela, bera erakusten ari denarekin eta taldeari ematen dionarekin, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da. Eta horren erakusgarri edo isla, bigarren zatiko 58. minutuan, gola egin duela, baina eskuarekin, gutxi falta izan zaio horre bularrarekin izateko, baina bai, eskuarekin epaileak ongi kendu duen gola izan da, eta gero 62. minutuan handik 4 minututara Mikel Oiartzabalek gola egin du buruz, egia esan Realari ura baino hobekiago sartu zaion gola izan da, Mikel Oiartzabalen hori buruz, baloi geldian, eta hor aurreratu dira txuri urdina bazirudien gauzak erabakita zeudela, baina 76. minutuan bapatean, aurretikan ere Almeriak ez du abisu handirik eman, baina hor Ramaza, Arribasen jaurtiketa bat, Remirok ez du ongi aldaratu, eta gero Arribasek aldaratzean gola egin du. Hor Reala behar da zalantzetan sartu da, batez ere aldaketa batzuk egin dituelako, bigarren zati hasiera, lehenengo zatia orokorrean ez da ikusgarria izan, ez da bizia izan, eta horregatik Imanolek bigarren zatian bizitasun hori sartu nahi izan du ez, batez ere Take Kuborekin, eta horrek gainera Ander Barrenetxeari ere atxeden hartzeko beta eman dio, behar baitu Ander Barrenetxeak atxedena, eta gero baita ere Momotxo eta Carlos Fernández eta hauek sartu ditu, eta hor Arribasen gol horren ostean Reala egon dira momentu batzuk, Reala bazirudiela, etzekiela non zegoen, etzekiela hor Martin Zubimendiri ere baloi bat kornerera jaurti du, eta hor Realari pasatzezki gauza batzuk kontu. 80. minutuan ja luzapenean Reala korner bat atera du, Akiemeri nabarmen eskuan eman dio, nabarmen, eta Carlos Fernándezek gola egin du. Eta hau beste albiste ona. Carlos Fernández itzuli izana. Carlos Fernándezi lehen urtean gertatu zitzaiona izan zen, aurten pixka bat ere Sadiki gertatzen ari zaiona ez. Antxietate handia zuen gola sartzeko, presaka antxean jokatzen zuen,
eta horrek ez, gose horrek edo, eramaten zaitu behar bada zure mailarik onena ez ematera. Jada kendu zuen pisu hori eta gaurkoan gainera penaltiaren ardura berari utzi diote eta gainera oso ongi erantzun du aurrelari Sevillarrak eta zalantzari gabe Realarentzat oso albiste ona izan dau. Eta gero, jada luzapenean, beste baloi geldi batean, Aritz Elustondok Xabi Prieto garai batean egiten zuenaren antzera buruz baloia orraztu eta hortxe zegoen bigarren zutoinean Martin Zubimendi, beste behin ere, norgehiagoka ikusgarri egin du Martin Zubimendik eta buruz Realari garaipena emango zion gola, sartu du. Garaipen oso garrantzitsua, ligan erabat beharrezkoa Gironak irabazi egin baitu eta lider baita, hau ikeragarria da, urtengo ligarena. Reala orain 6. da, 22 punturekin, Garitanoren Almeria gaurkoan saiatu da, baina ez du saririk lortu, 20. azken putz 3 punturekin salbazio postuetatik 6. Hauxe beraz esan beharreko guztia, aurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.